Kataluniara etorri gara bidaian, bilera erronda bat egin dugu, eta bilerak egin ditugu ANC eta Unión bezalako eragile sozialekin, sindikatu soberanista desberdinekin, eta baita ere, mugimendu sindikalean dauden norbanako soberanista desberdinekin ere. Bilera hauetan, Kataluniako testu inguru politiko, ekonomiko eta soziala bertatik bertara ezagutzeko aukera izan dugu, eta era berean ere, bertakoei, Euskal Herriko egoera zeiten, trasladatzeko aukera izan dugu. Bilera erronda honen helburu nagusia, eragile sindikal eta sozialak garen neurrian, eraldaketa sozialerako herri burujabetza prozesu bati, zer nolako ekarpena egin aldiogon, elkarrekin gogoetatzea, elkarrekin eritziak trukatzea eta sinergia berriak bilatzea izan da. Eta ondori izatu duguna da, adostasun maila zabala dugula norabide horretan. Horregatik, bidaia honetatik, indar berriturik bueltatzen gara Euskal Herrira, gure eremutik, sindikalgintzatik, eraldaketa sozialerako aktibazio sozial hori bultzatzen jarraituko dugu lantoketan eta kalean, eta guzti hori burujabetza prozesu baten mesedetan edo prozesu hori indartzeko baliatzen ere bai.